Ja, bueno, kaixo, Jon Arruti naiz, hemen Ekuadorreko koordinatzailea, eta justo nago nere etxean dago Ekuadorren, baina Oihanean, Orellana provintzian. Ja, proiektua ez dago justo hemen, da iparraldean, ba justo frontera Kolombiarekin, eta proiektua hasi da ba, identifikazioa egiten, ez? Jendea bertzeinekin egiten dugun lan, eta nolatan dago ba, organizazioa justo ba, Imbabura eta Karchi provintzietan, ez? Orduan gure lana izan da orain arte ba, identifikazioa jendeekin egon, jakina berze organizazioa daude, nola funtzionatzen dian, eta hor gaude. Orduan, bueno, ba, orain moztu egin da, ez? Orain, ba, nola ezin da jendearekin hitz egin, ba, justo, hitz egiteko egon behar da jendearekin egon behar da. Helburua da, ba, beraiekin, nekazari asoziarekin pues, lan egitea, batez ere formakuntzan, asistentzia edo gestio ereduan. Bueno, ba, jende guztia etxean, ez? Usteet jende gehien hartu duela ba, nahiko beldurrekin, ez? Naiz eta kasuak ez izan, adibidez, bueno, Orellanan, ni justo bizi naizen lekuan, edo familiarekin nagoen lekuan, ba, ez dago kasuiko egingoz, ez? Baina, bueno, beste ba, Ekuador guztian badaude kasu batzuk. Gehiena daude Guayaquilen. Ez? Eta orduan leku besteetan ba, jendea beldurrekin. Etxean jende guztia esan etxean gelditu behar dela. Eta hori dago baita, bueno, toke de queda. Azten dana ba, justo arratsaldeko ordubietan, ba, goizeko 5 arte. Eta ba, normalean jendeak hartu du ba, etxean egoteko. Saiatzen da ateratzen gutxien behar gutxien, ez? Gero, bueno, ba, dendak eta holako gauzak irekita daude, baina bakarrik ba, hori, dendak jateko dendak eta farmazia, ez dago besterik. Da, segun zen neurriak hartzen ditun gobernuak, ez? Ba, aurrekoan gobernuak hartu zitun ba, neurriak zian batez ere konbustibilarena, ez? Erdun, ba, diesela ba, bikoizten zuen, ez, bere prezio. Orduan, ka horrek, ba, zeukan impacto handia ba, jende, beko jendean, ez, zen eta ba, diesela igo ezkeo, ba, dena igotzen zen. Orduan, ba, horregatik, ba, jendea altxatu egin zen batez ere, ez. Eta gero, beste neurri batzuk, justo pandemia aurretik, ba, gobernuak jarri zitun beste neurri batzuk, baina, justo asamblea, osea, neurri batzu, baina legez, ez? Lege bat egin zuen, ez dekretu bat, legez. Eta orduan, ba, ez zian aprobatu. Eta hor gelditu zen, gero pandemiarekin, ba, dena hor gelditu da, ez? Orduan, ba, nik uste, ba, guztia dago itxo egiten, aber, azkenean, zelan gelditzen dan, ba, pandemia ondoren nola gelditzen gean, nola gelditzen da Ekuador, kau, ez da bakarrik Ekuador izango, ez? Ba, esaten dute baita, ba, deudak eta zorrak eta guzti horiek ba, pixkat fleksibilitu egin behar dutela, ez? Beste herrialde gordun, ba, ez dakigu azkenean nola geldituko garen, ez? Ba, justo, hauteskundeak urrengo otsailan zian, ez? Oain ez dakigu, ba, segurazki otsailan ez dira izango, igual beranduago izango dira, oraindik ez dakigu hori, ez? Baina, bueno, ba, neurri horretan ba, ikusiko da ber nola pasatzen dugun ba, justo hau pasa ondoren ez. Kau, ez dakigu, bueno, ba, oraindik, igual Italia edo Espainiakin konparatuz, ba, gu hasi gia orain dela gutxi ez. Gu atzeratuta gaude aste bat, gutxi gora bera. Orduan ikusiko da ber zer gertatzen den. Aber noraino iristen garen ez.